Naizta saiatu ginen Itakakin berriro jarraitzen, baina, ikusita hainbat aldaketa egin genitula, azkenean bukatzea eragi genuen, da beste proiektu berri bat hastea. Unai eta ni adibidez gelditu ginen beste proiektu bat bezala egiteko. Gero Jon Duran, hasiera batean Itakako hasieretan gurekin parte hartu zuen, bateri bezala, gogoa euskala jotzeko, eta azkenean hiruro juntatu ginen, eta Voltaia sortu genuen. Nik uste dut berrikuntza bat egon dela, nik uste dut soinua aldetik ere elektrikoago edo pisutsuago dela bai Gotham edo bai Itaka baino. Eta ahotsa aldetik ere, abeslariaren ahotsa beste bada, eta nik uste dut aldaketa egon dela hortikan. Eta hirukote moduan izan da formatua ere beste kutsu bat ematen dio. Ahotsa agian garbiagoa da. Lehen zen guturalago edo oihu gehiago egin, baina bakoitza zerukan bere puntu ona, eta hemen, letra ulertzeko errazagoa da Voltaian abesteko modua. Nik uste dut gure musika transmititzen dula Voltai pixka bat, eta gure soinua berez da desertuko soinua deitzen diotena, hegoaldeko rock soinu hori. Stoner, punk, adibidez, abestien hitzetan punk kutsua agertzen da. Kritika soziala egin neulako asko, gaur eguneko arazoi buruz, murrizketetatik hasita, immigrazio arazoak, Afrika eta Espainia artean, gobernu edo sistema horrekin ezakin noraino helduko garen, baina alde batetik edo bestetik uste dut estanda egin behar duela, Voltaia bezala. 7 abesti dira diskuan. Berez gehiago grabatu genitu, baina sartu ditugu guri gehien gustatzen zaizkigunak, disko kontundente bat egiteko asmoz. 2013 urtean zehar abestiak ateratzen zian ala, batzen ginen grabatzen, eta guk grabatu dugu, Zumaian bertan grabatu dugu, etxean eta lokalian, eta maitzakin oso gustora daude. Diskoa, momentuz Zumaiko tabernetan jarri dugu, Leize, Nikol, Metro eta Kabi tabernan, eta noski gure kontzertutan ere aurkituko duzue diskoa salgai, 5 eurotan, eta bestela entzun dezakezue http://voltaia.bandcamp.com helbidean, edo Facebooken sartuta seguru aurkituko duzuela linken bat. Hurrengo larunbatekoa izango da aurkezpen ofiziala talde bezala. Gogo betez gatoz, kontzertuak emateko, Voltaia proiektuakin. Nik uste dut merezi izango duela, proiektu honi hasiera ematea, eta espero dugu jarraipenen luze bat izatea, eta aberatza izan.